lorea argarate edo lore argarate? Nola nahiago duzu? Lore edo lorea? Lorea izan naiz beti, bai, lorea. Duda neukan. Ez ba, lorea. Hezkuntza, teknologia eta musika da lorea mugitzen duena gaur egun? Bai, azkenan hori ere bai, ez dakit ez da betidanik izan, ez musika igual bai, baina hezkuntzaren unibertsitatean heldu zitzaidan egon nintzelako Deustuko departamentu baten ikerketa lanetan, eta hezkuntzarekin lan egiten zuten, orduan hor deskubritu nuen pixka bat ere bai, zer zan hezkuntza lan egitea, eta oso baliogarri iruditu zitzaidan ez oso errekurtso politak sortu genituen, eta benetan baliozko zerbait egiten zenuela ikusi nuen, eta hori pasada hutsa izan zen niretzat, eta teknologia beti ere bai nahiko teknologa izan naiz txikitatik. Hala ere, zure, Lasti Partirekin elkartzen zaitugu, ez? Ez dakit azken boladan hortan buru belarri zabiltzan, edo pixka bat aparkatuta daukasun, albo batera utzita. Egia da izan dela proiektu publikoena esaterako, ez? Ez da izan ez garrantzitsuena, ez lan gehien eman didana, baina bai izan da publikoena, eta jendeak hortik askotan ezagutzen hau, beste askori ere bai deskolokatu egiten dira. Zu lorea zara Lasti Partiko, baina zer egiten duzu hemen, eta egia da azken aldian, pasaden udan deskantsu bat hartu genuen, behar genuelako ere, ez genekielako zer zen uda bat libre ukitzea. Eta zer izan da? Deskoloke totala, beti pentsatzen genuen ostras, baina benetan naiz joan 2 aste hortik, orain arte oso ezin genuen horrelakorik egin, asko jota 3 egun joaten ginen onbaitera oporretan edo, eta urten uda honetan egingo ditugu 3-4 kontzertu pixkat, handiak. Danak dira handiak, baina 3-4 pixka bat gu ere berriz hurbiltzeko eta ez dugulako nahi guztiz utzi, baina behar genuen lasaitasun pixka bat eta uda bat guretzat hartzea eta urtean zehar ere lanean ibiltzen zara, orduan pixka bat hori, lasaitasunari. Lasti Parti, noiz abiatu zenuten proiektu hori, barekin batera? Bai. Urte asko dira, ez? Zenbat abentura barekin, gainera, gelditu garenez, orain elkartzen garenean beti gaude oroitzapenak bezala ekartzen, gogoratzen zara hau egiten genuenean edo beste egiten genuenean, eta hasi ginen kontzertuak ematen 2010ean. Lehenagotik lagunen tabernetan edo urte betetzeetan eta horrelako gauzetan egiten genuen, baina kontzertutan ez, eta 2010ean izan zen Zora Luzen lehenengo egin genuena. Eta daukagu oso oroitzapen ona, biok beldurtuta goraino, igo ginen horra, genukan dana preparatuta ez, azken aldietan ez ginen joaten egin preparatua, ez dakit, truko gehiago dauzkazulako, eta gustatzen zaizulako ere zuzeneko horretan, eta jendearen arabera, ez? Hori da, jendearen arabera egitea, baina lehenengoa izan zen, geneukan dana estudiauta topera, eta oso oroitzapen polita, baina 2010etik, tonto. 2010etik, badira urtetxo batzuk. Asko aldatu du musika jartzailearen mundua? Bai, hasi zinetenetik gaur egunera ikusten dut. Bai, aldatu da, gu hasi ginenean, aldatuta zegoen asko, seguri beti gu biltzen ginen Santutzuko taberna batean, Sarata, eta bertan ikasi genuen guztia. Eta beti kontzatzen ziguten zelan Londresera joan behar zenen biniloen bila, zenbat ahorratu behar zenuen binilo bat erosteko, gero zelan zaindu behar zenituen binilo horiek eta ekipo ere bai, ez? Apurtu egiten zelako gauzak, eta gu ostera jaio ginen CD-ekin. Eta gu hasi ginen pintxatzen CD-ekin, eta orduan gaur egungo aparatuak CD-a irakurtzekoa badaukate, baina guztia joaten gara USB-arekin, pendrive-arekin. Duela ez asko, kontatu zenidan USB-a da zuen herramienta. Gu USB-arekin joaten ginen, baina hasi ginenean ezetz esaten genien USB-ari, orduan hasi ziren, teknologiak hasi ziren USB-a inkorporatzen, eta guri zitzaigun gustatzen, eroaten genituelako, jendeak beraien kasetan eroaten dituen bezala biniloa, guk eroaten genituen gure CD-a, portadekin, genekin CD-etan zegoen laugarren kanta da hau jarriko dut gero ez dakit zein hartuko dut, eta beste struktura bat zen azkenean. Eta gogoratzen dugu Bilboko jai batzuetan, publikoa emozioarekin, hemen asko gustatzen zaigu eratea, eta bota zuten zerbeza bat, eta gure gana heldu zen, eta CD guztiak eratu ziren zikinduta, eta asko ezin ziren irakurri, eta zegoen ostras, hau bai dela faena bat, eta orduan hor egin genuen kanbioa pendrive-era, baina, bestela, igual zerbeza hori igual ez bezain jaso, jarraituko genuke CD-ekin. Hala ere, telekomunikazio ingenieria zara, eta
USB-ak apurtu egiten dira. Bai. Errez gainera, uste dut, ez? Bai, eta kopiak eduki behar dira, baina astu egiten zaigu, ordenadorekin ere berdina egiten dugu. Pixkat eduki digitalarekin nahiko desastreak gara gizarte osoa, ez? Nik uste dut ere bai, lehen argazkekin gertatzen zena, argazkek paperean dauzkagula, eta negatiboak igual galdu, ez? Hori da, edo nire etxean daude argazkiak eta daude diapositibak ere bai, ez da, diapositibetik atera alditzakezu gauza, ez? Argazki horiek guztiak, baina gaur egun daukagu disko gogor batean, eta igual deramat disko gogorrok 5 urte kasoian, eta ez dugu irekitzen konprobatzeko ia ondo dagoen edo ez, baina bai. Eta telekomunikazio ingenieria naiz, pixka kasualitatez ere bai, ez? Ni hasi nintzen fisika egiten. 4 urtez egin zenuen fisika. 4 urtez egin nuen fisika. Ez da bat ere erreza, ez? Ez da, urte gogorrak izan ziren niretzat, oso, bai, gogorrak. Bai, gero erabakitzen duzu hori alde batera utzi eta ingenieritzara salto egin edo. Eta telekomunikazioan sartu nintzen, orduan justo urte horretan atera zituztelako 2 adar desberdin karreran, da bat zen telematika dela antenak, internet eta hori guztia, eta beste bat zen soinua eta irudia. Orduan, ostras, hau niretzat egina dago, hasi nintzen begiratzen ondo, eta bestalde batetik 4 urte gehiago neuzkan, eta beste pentsamendu batekin ere hartzen dituen gauzak eta horrelasia sartu nintzen. Eta soinuarekin karreran zehar ikasi duzu? Bai, Shazam moduko aplikazioak horrelako gauzak egiten genituen, edo adibidez, orain lagun asko daukat Photoshop eta Illustratorrekin ibiltzen direnak, eta hor azkenean argitasuna nahi baldin baduzu, argitu nahi baldin baduzu argazki bat, zuk botoi bati eman eta gora egiten duzu, guk egiten genuen horren atzean dagoena. Bai, aplikazio hori sortu, ez? Hori da, zuk botoi bati eman da hori gertatzeko zer gertatzen zen atzean, eta niri hori iruditzen zitzaidan magia, ziren, ostras, benetan hau ni nagoela egiten, ez? Eta asko gustatu zitzaidan. Aipatu duzu Shazam, hori marabila bat da, kantu bat entzuten dugu, eta suposatzen du musika jartzaile batentzat, baita ere, ez? Dena ez duzu ezagutzen. Ez, kanta izugarri daude munduan, ez ditugu ezagutzen, eta gainera gu ez gara ere ez da azkeniko kantekin ibiltzearena, ez? Hori bai hartu dugula lasaitasunez, eta ez gara izan beti, hau da azkenengo kanta atera dena, edo hau egingo dugu saio honetan atera diren azken kantak, ez? Pixkat konektatzen genituen kantak edo gustatzen zitzaizkigunak hoiekin egiten genuen saioa, baina... Eta nahastu, ez? Hori da zuen guk egiten genuen zen, nahastu, hori da. Nik jartzen du kanta bat, ebak beste bat, eta nahastu egiten da. 4 eskutara, egin izan duzu musika jarri zu bakarrik? Bai, eta Eba ere bai bere kabuz ibiltzen zen. Bai, azkenean, proiektu bat norbaitekin daukasunean, eduki edo forma bat hasten da eukitzen, ez? Eta gero zuk bakarrik, pixkat, faltan botatzen dituzun gauzak, bakarka egin izan ditugu. Baina ezberdina izan behar du, ez? Sarata bezalako taberna batean musika jartzea, edo Bilboko aste nagusian, behin baino gehiagotan ikusi zaituztegu milaka pertsonen aurrean. Bai, oso desberdina da, egia da ohituta geundela pixkat tabernetan edo oso kontestu txikietan musika jartzen, ez? Eta gogoratzen dut izan zela sopelanan uda baten, esan zigutela joateko, eta belakok jotzen zuen gu baino lehenago. Eta hori zegoen bete-beteta. Eta nik inoiz ez genuen joain beste jenderentzat. Eta oso orduri jarri ginen, eta orduan hasi ginen pentsatzen, argiekin zerbait egin behar da, eta orduan Hector dela DJ hemengo Bilboko DJ mitiko bat gurekin etortzen zen hasieran. Hector, mesedez, joan argi teknikariaren gana eta esan jeisteko argi guztiak ilunetan, eta gu hasten garenan, orduan eman argieri, uste genuen, pixkat, sorpresa hori emateko, ez? Hementxe gaude gu, eta gogoratzen izan zela, lehengo aldia inbeste pertsonentzat jo genuena, gero beste Santo Tomas bat izan zen, oso zoroa, estenatoki oso txikia zen, kamioitxo bat zen, baina bildu zen jente pilo, Santo Tomasen ja berez jente asko egoten da. Eta orduan izan zen, hori beste zoramen bat, gainera lehen hasieran eroaten genituen argi palito batzu bezala, jendearen, pulserak egiteko, botatzen genituen, konfetiak botatzen genituen bezala, pulseratxo horiek. Eta eroan genituen, 200 bat, klaro. Gutxi izan ziren. Oso gutxi izan ziren, da ordura arte 200 izaten ziren nahiko eta soberan. Eta orduan izan zen ere, gero eta jende gehiago dator. Musika jartzeaz gain ikuskizuna ere sortu duzuelako. Bai, guretzat oso garrantzitsu izan da, eta beti eskatu dugu estenatokian lekua.
Osa, DJ askok eukitzen dute, Bai, erdikaldean ikusi zaituztegu beti, eskenatokia okupatzen. Hori da, guretzat oso komponente garrantzitsua izan da, kabina baten azkenan ia zeizu ikusten, sartzen zara, sala baten baldin bada sala batera, edo jaietan, txosna barruan baldin bazaude, jendearentzat azkenean... Playlist bat izan daiteke. Hori da, eta guk behar genuen jendea ikustea, guk jendea ikustea, eta hori izan da guretzat oso osagai garrantzitsua. Askotan euki duzue jendea eskenatoki behan, jarri kantu hau, jarri kantu hau. Nola eramaten da hori? Bai, ebaketan itrukoak geneuzkan, batzutan onak ziren, orduan kasu egiten genien, da zan, hau zuretzat. Baina beste batzutan ikesaten nion ebari, eba, eskatu diate hau esan baietz, eta ebak esaten zian baietz. Eta paso egiten genuen, askotan ez da sartzen, eta azkenean jende askoriari zara zaio egiten ez bakarrik pertsona horri. DJ munduan, musika jartzaien munduan, emakume asko daude, gutxi, ez jakintasunetik galdetzen dugu. Bai, egon badaude. Euskal Herrian zuek oso ezagunak zarete, baina... Bai, egon badaude, baina ez dakit zer gertatzen den, estenatokira salto egitean hor zerbait gertatzen da. Beste sormen jardunetan berzala, ez? Bai, baina nik edo Lastipartik hasi ginenan ez genuen hain azkar ikusten, eta orain perspektiba pixka batekin ikusten dut hor, ez dakit zer gertatzen den, baina salto hori ematera ez dira denak ausartzen, eta pena handia ematen digu, eta Lastipartiren lan handia egon da atzetik, neska hauek guztiak animatzen, guk lokal bat eduki dugu Neliz, eta Nelizera jende pilo bat etorri da ikastera, pixka bat ikustera ere bai ez dela insaia, eta saiatu gara pixka bat mugiarazten, ez? Baina ematen du kostatzen duela salto hori emateak. Eta musika jartzaileak ikasi egiten du ere, bidean, ikasi daiteke, gaur egun gainera programa pilo bat daude, ez dakit, Maten dugu oso erreza dela. Gaur egun askotan esaten dugu, gaur egun edo nor izan daiteke DJ-a, azkenean gauza garrantzitsua... Musikaz jakin beharko du, ez? Gauza garrantzitsua da aukeraketa, kanten aukeraketa. Orduan, gustu pixka bat baldin badaukazu, eta aukeraketa hori ona baldin bada, pausu zaiena edo eginda daukazu. Eta gero musika bakoitzak, ez du exigitzen, baina musika bakoitzak eroaten zaitu teknika batera, adibidez teknoan denbora askoz nahazten dira gauzak, tempo batera doalako, orduan ez dauda hainbeste soinu, orduan bai ahalbidetzen dizu kantak nahaztuta egotea denbora luze baten. Gu jartzen genuen dubstep eta hauetan kanta soinuz beteta dago, ez dago zatitxo bat, orduan oso denbora motzean nahazten dira. Beste batzuk scratchak, hip-hopean beste gauza batzuk egiten dira, baina bai, teknika aldozu lokalean ensaiatu, eta bestela zuzenekoan ere, gu asko izan gara zuzenekoan probatzea, zuzenekoetan beti, zuzenekoetan dauzkazu arazoak. Eta orduan arazo horietatik zelan atera ere bai, entrenamentua zen. Entrenamendua, zuek ere ensaiatu egiten duzue, musikariak bezala, antzesleek bezala? Ez hainbeste, ze beste kontekstu batean egin alduz. Guk adiaz asko egiten genuen elkarbanatu deskubritutako kantak. Behitu hau artista hau ezagutu dut, edo produktore hau ezagutu dut, behitu zeuna, edo diskografika honek atera dago ez dakiz zer, eta holan, asko izaten zen elkartu, hitz egin, eta suerte handia auki dugu, lokala auki dugulako, orduan hor egoten ginen jartzen, baina ez dugu ensaiatu aktoreek bezain beste. Gero bestetik ere, inoiz izan duzu enkargu politikin entzun zaitugulako, ez? Esaterako, Zean Maizek egin zuenean disko berezi hori, bere kantuekin bertsioak, Lastipartik ere parte hartu zuen, ez? Nola izan zen lan hori? Kantu bat hartu, kantu organikoa deitu daitekeen, eta zuen eskuetatik pasatu, eta beste kontu bat sortu. Bai, oso emozionante izan zen. Elektrizitatea kantu egin zenuten gainera. Hori da, gainera, Aiorak deitu gintuen, eta ni batzutan, arrotu egiten naiz, eta Aiora, esango dugu baietz, ematen bai diguzue elektrizitatea. Gaina aukeratu zuek, aukeratu zenuten. Bai, esan genion, ematen bai diguzue elektrizitatea egingo dugu. Eta Aiora, zuena da. Listo. Pentsatu genuen, zelan elektrizitatea da igual nire kantarik favoritoena, zelan hartu dugu hainbeste, respetatzen dugun gauza bat, oin manipulatzeko, askoz ere, ez dakit, gauzatxo hori, areagotzen zen, hainbeste respetu ukita talde horri.
eta oso proiektu polita izan zen, oso gure egin genuen, ze errespetu horrek ere bai ematen seguna zen asko ez aldatzea kanta. Bai, beste ritmo bat jarri zenioten behan, azpian edo esango genuke. Ez, hasiera batean, ez genuen nahi askorik aldatu, kanta oso polita delako, baina beste aldatetik esan genuen, ostras, deitu baldin bagituzte, Lasty Party entzun nahi dutelako da, ez? Ez gara geratuko hor erdialdean, orduan joan ginen beste puntara, eta eskaini genuen Lasty Party topera eta oso pozik geratu ginen proiektuarekin. Lan asko dauka, Bai, lan asko zuen. Ordu asko, ez? Bueltak ematen eta frogak egiten, suposatzen. Eta gero Lasty Party gauki duen sortea edo, nik betzen dut sortea bilatu egiten dela, ere bai. Ez dato rolan gainetik, baina oso ondo inguratuak egon gara. Orduan laguntza eduki genuen, beste produktore batzuena, musika munduan dabiltzanak, eta orduan, soinu hau zelan hobetu daiteke, gero, zuk egin aldezu, prozesu kreatiboa edo eduki alduzu, baina gero soinu teknikari batek garrantzi handia dauka. Eta gauza batzuk filtratu egin behar dira, hau bestea, eta orduan oso ondo inguratuak egon ginen, eta horrela proiektu polita erten zen. Hala ere, musikan, zure lehenengo pausuak edo klarinetarekin eman zenituen? Bai. Ez dakitu nahi klarinetarik jotzen duzun edo? Ez dotia klarineteri jotzen, baina bai, klarineta izan da niretzat oso gauza garrantzitsua, ze fizikan ere horregatik sartu nintzen. Klarinetak egin nahi nituelako. Sortu klarinetea? Bai, holan. 18 urterekin nintzen, ez dakit, txoriburu bat, nik klarinetak egin nahi ditut, orduan klarinetak egiteko ikasi behar dut akustika, eta akustika ikasteko ikasi behar dut fizika. Hala, eta holan sartu nintzen. Gero ikusi nuen zein garestia zen, zenbat makina beharko nituen, zenbat egur, ze prozesu luzea dan, eta hor deskubritu nuen elektronika. Eta orduan, pixka bat ikusi nuen, egin ahal nituela oso presio merkean, klarinetearen soinua zeukaten sintetizadoreak adibidez. Eta orduan pixkat bide horretatik, klarineta utzi nuen apartatuta eta beste bidetik joan nintzen. Musika elektronikoa merkeagoa delako? Egitea bai. Egitea bai. Gero heltzen zara maila batera ja komponenteak eta garestiagoak direla, baina horrela maker munduan zerbait egiteko zuk zure eskuekin, bai, klarinete bat egitea oso zaila, txistu bat egitea oso zaila da. Baina sinte bat egitea ez da ensaia. Ez da ensaia. Hori izan zen zure tesiaren azkenengo lana, ez? Bai. Ez dakit sintea den, edo olako gailu bat egin zenuen. Jostailu bat, musika egiteko. Bai, azkenean, lehen esan duan bezala, deustun nengoenean, hasi nintzen pixkat, ginen asentzu dauka, ze lehenengo elektronika ezagutu nuen, da ikusi nuen zein merkea zen. Eta gero ezagutu nuen programazioa. Eta programazioa, ordenagailu batekin zenbat gauza egin ahal nituen, hori niretzat izan zen benetako magia. Gaur egunia edonor geuki dezake ordenagailu bat, eta orduan niretzat hori oso deskubrimentu polita izan zen. Baina aldi berean, ikusten nuen gizarte guztia zegoela ja aplikazioekin eta web munduan. Eta ja pixkat aizten ari ginela jostailuak egitearena, edo oso tangible izatea, eskuekin ikutu ahal izatea. Orduan egin nuen musikaren bidez, programazioa nola irakatsi, ze programazioak eta musikak oso estrukturantzekoak dauzkate. Kondizionalak, zuzendariak begiratzen dizunean, zu sartzen zara, ez? Musika matematika dela ere esaten dute eta programazioa suposatzen dut ere. Bai, eta estrukturaldetik oso antzekoak dira, orduan, jostailu hori izan pixka bat, alde batetik beldurrak entzeko programazioari edo informatikari, jostailu moduan erabiltzen genuelako, eta bestalde batetik hori musikaren bitartez irakastea eta jendeak ikasten zituen gauzatxuak. Programazioa aipatu duzu eta hortan jarduten duzu orain, ez? Bai. Programazioa ere gaztetxoei erakusten eta programazioan murgilduta gauza ezberdinak sortzen, ez? Aplikazio ezberdinak edo, ez? Bai, gero... Guretzako oso urrun geratzen den zerbait, naiz eta teknologiarekin denok daukagun egunero harremana, ez? Baina programazio hitza entzun eta iruditzen zaigu dela, zerbait oso urrun dagoela. Bai, oraindik urrun geratzen zaigu, baina ez da... Jakin beharko genuke denok? Ez, Excela adibidez danok ezagutzen dugu. Gehiago dakigu edo gutxiago, batzuk gehiago erabiltzen dute, beste batzuk gutxiago, baina gutxi gora bera badakigu nondik nora dijoan. Eta nik uste dut laster programazio ere bai hor ibiliko dela. Gaur egun eskola askotan ja txikitatik ematen da. Eta azkenean niretzat oso garrantzitsua da ez programazioa bera, baizik eta logika konputazionala.
Osa, logika komputazionala beste logika mota bada, eta oso interesgarria da. Azkenean... Guk bakarrik ikasi dugu logika zer den. Bai, logika zer den, eta A eta B, C, eta ez dakit zer, holako, baina logika komputazionalak beste, ez dakit, nik uste dut eraikitzen duzula beste, pentsatzeko beste era bat, eta oso interesgarri iruditzen zait. Eta bai, ematen ditugu klaseak, gero ezagutu nuen big data mundua ere bai, eta hor programatu egiten da, datuekin jolasten ibiltzea, eta da, azkenean Excel batean dauzkagu zutabeak eta lerroak. Bai, mila aukera ematen dituzten. Excel handi bat daukasunan, Excelen zaizkizunean datuak sartzen, orduan deitzen zaio ja big data. Excel batean ez direnean sartzen datu horiek. Eta orduan pixka bat hor ja programatzen hasten zara, eta datu horietatik patroiak ateratzen, eta mundu hori asko gustatzen zait. Eta gaztetxoentzat ere holakorik ematen duzu, ez? Bai, gaztetxoentzat gehiago eramaten dut nortasun digitalera. Gaur egun ontxe etorri naiz metroan eta mundu guztia dago mobilarekin, gazteak ere bai mobilarekin eta aplikazioekin eta nik uste dut dana hasi garela digitalizatzen, konprak, erropa... Komunikazioa bera. Komunikazioa bera, aldizkari hau, azkenean guztia. Eta guztu dut hor oraindik ikasteko asko daukagula eta nortasun digital hori zaindu egin behar dugula. Azkenean nortasun fisikoa, ez dakitan fizikoki ikusten dugulako, baina ez dugu berdin hitz egiten etxean edo plazan edo lokalean, ez dugu berdin hitz egiten irakasle batekin edo guraso batzuekin. Eta ostera mundu digitalean jendeak ez du hainbeste filtratzen, ez daki oso zein den bere plaza digitala, zein den bere etxe digitala, eta horretan nahiko murgilduta nago behar bat ikusten dudalako. Hor ere, askotan entzun dugu kezka, gurasoen kezka, aipatu duzun bezala, denok sakelekoan badugu sarbide hori, komunikazio horretan murgiltzeko. Arriskua ikusten duzu hor, edo ikasi beharra beste hizkuntza bat, edo beste komunikazio mota bat? Arriskua ikusten dut eta ikusten dut belaunaldi baten. Guk adibidez... Era analogikoan jaio ginen. Bai, baina oso ondo dago zubi bat daukagulako era analogiko horrekin, eta zelan egiten ziren lehen gauzak, ez? Bai, gutun bat bidali. Gutun bat bidali, baina jendeak ez daki edo telefonoa zelan zan, gero timbrea jotzarena... Bai, lagunekin gelditzeko. Hori da, timbrea jotzetik hasi ginen perdidak egitera. Dei galdu bat egiten dizudanean, jeitsi. Jeitsi, bai. Baina orain jada, mezuen mundua oso merkea da, orduan danerako egiten ditugu mezuak ez gara geratzen eta ja pertsonarekin gaudenean guztia hitz egin. Joaten gara holango, pildoritak bezala botatzen, eta nik uste dut jendea dagoela belaunaldi bat jaio dela analogikoarekin zubirik ez daukan momentu horrekin eta beraientzat realitatea hori da. Orduan, hor nik uste dut kontu pixkat eduki beharko dugula eta erakutsi beharko diegula ere bai erabilera onak. Nortasun digital hori eraikitzen, ez? Jakiten beste esparru batean ari direla, ez? Bai, eta teknologiaren erabilerak. Erabilerak, bai. Teknologia ere asko elkartu da jolasekin, ez dakit oso zalea izan zaren, ez? Gu makinitekin ibili ginen tartetxo batean, eta gero ja etorri ziren mila jolas. Bai, ez naiz izan oso jolastekoa. Makinekin, nire aizpaketan egin Game Boy Pocket horietako bat eduki genuen, baina joku bakarra eduki dugu bizitza osoan, ez gara izan oso jolastekoak, baina orain adibidez e-sports direlakoak oso puntan daude, jendeak 14 urteko, 12 urteko jendeak 10 ordu pasatzen ditu, eta... Olekoak interesatzen zaizkizu garatzea, egitea, edo? Momentuz garatzea ez, bai interesatzen zait begiratzea fenomeno moduan, ez? Orain ari delako sortzen, olimpiadetan sartu nahi dituzte joku elektronikoa hauek, ekipoak ari dira sortzen, ekipo horiek enpresa oso handiak patrozinatzen hasi dira, entrenamendu bereziak dauzkate, eta orduan, osagai batzuk daude asko gustatzen zaizkidanak, asko jolas kooperatiboak direlako, hau da ez du batek irabazten, baizik eta taldeak irabazi behar du, baina beste alde batetik, ez dakit, bidean geratzen diren horiek ez dakit oso ondo nola bukatuko duten.
aipatu dugu, ingenieritzan telekomunikazioa ikasi zen dula, musika munduan ere ibilitako asko. Arrakala dago ere ingenieritzan, emakume eta gizonen artean? Nire klasean justo, telekomunikazio zelako, parra egon ginen, neskak eta mutiak, baina egia da, musikan bezala salto hori egiterakoan, askok beste, ni hezkuntzara joan izen bestela, beste asko joan dira osasun mundura, osakidetzak ere bai aplikazio pilo bat behar ditu, eta ostera banku mundura edo kontsultoria mundura joan dira gizonak. Eta irakasleetan ere ikusi dut, ikerkuntza munduan oso emakume gutxi daude, nik Mariluz Goenaga izan zen nire zuzendaria eta oso ikertzaile bikaina da, baina egia da beti dabilela burrukan, eta bere espazio hori lortzen. Eta nik uste dut, gaur egon, eta niri gertatu zait, askoz gehiago justifikatu behar ditugula gure proiektuak, errekonozimendu bat edo izateko, eta bai. Eta jardun publikora ere salto egitea, hori ere kosta egiten duelako, ez? Bai, oraindik lan handia dago, baina uste dut hasi direla ere bai beste proiektu batzuk sortzen, orain fokua hor badaukagu ere bai, orduan urte batzuen bukaren ikuste dut, hobetuko dugula, espero, behintzat. Orain zabiltza, Tasebas kooperatiban, ez? Konta ikusun labur bada ere... Tasergaitik ez, ez? Bai, hori da, Tasergaitik, holan sortu zen, proiektu oso desberdinak egiten genituen, eta Taseba, ez, aurrera. Eta nire uston negoela, beti izan dira lagunak, ez? Eta kooperatiba sortu zutenean, nahiko ibilbide paralelo egin genuen, eta nik kuriosidade handien eukan egiten zituzten proiektuekin, eta nola egiten zituzten ere bai, azkenen proiektu teknologiko asko egiten dira, baina beti osagai sozial batekin, eta niretzat hori oso garrantzitsua izan da, eta pertsona erdian jartzea, teknologia pertsona gabe ez da ezer, eta teknologia aldatu dezakezu, enpresa baten sistema aldatu dezakezu, baina sistema hori pertsonek kontrolatuko dute, orduan pertsonengan eragin behar duzu aldaketaren bat. Eta, pixkat, azkenean beraien filosofia asko gustatzen zitzaidan, eta beste lan aukera batzuk eukin nituen, baina nire lekua hor ikusi nuen eta oso gustora nago. Lan asko egiten dugu, baina... Oso kooperatiba gaztea zarete gainera. Oso kooperatiba gaztea gara, asko hasi gara azten, azken urte honetan, eta oso pozik gaude, eta oso harro gaude egiten ditugun lanekin, eta hor jarraituko dugu jota-zua, eta berria pertsona batzuk aldatzen aldogon mundu aldatu. Beraz, ez daukazue beldurrik robotikak langileak ordezkatuko dituenik eta olakoak? Hori oso debate polita da, niri asko gustatzen zait, eta gainera inguruan badauzkate fabriketan lan egite dituzten lagunak, eta gero eta robot gehiago daude barruan, orain kobotak deitzen direnak dira robot kolaboratzaileak. Orain arte robota beti egon da kaiola baten barruan, eta teknikari bat joaten zen, programatu, eta listo, robota bakarrik zagoen orain ostera, robotarekin zuk halko duzu elkarlanean ibili. Eta nik uste dut, prozesu berdin egiten duten lan batzuetan sartuko direla, argi dago, baina nik uste dut gizakeak asmatuko dituela beste pertsona beti ere egon beharko duela. Bai, beti egon beharko da pertsona, eta robotak daukaten gauza da ez dutela pentsatzen, eta gu egon beharko gara beti pentsatzen horretan, eta orduan nik uste dute sortuko ditugula beste aukera batzuk, irakurri nuen dela pare bat urte, orain nerabeak direnak, edukiko dituztela gutxienez 7 lan beraien bizitzan, eta 7etatik 5 ez dira existitzen oraindik. Orduan horrek ere bai, alde batetik esperantza ematen dit ere, lan edukiko dugula eta asmatu beharko dugula. Niri asko gustatzen zait lan asmatzea. Nik uste dut hor dagoela pixkat gakoa. Horrekin geratuko gara, guk ere gure lan asmatuko dugu, eta esan bezala udan edukiko dugu aukera lastipartirekin dantza egiteko, ez? Bai, gogo pilo bat egin gaude berriz eta ula gainera igotzeko eta pixkat mene hori berriz eskuratzeko. Adi jarraituko dugu agenda. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.